Hauek izango ditugu. Publikoaren artean egoten dira ezkutatuta. Saio bakoitza ondo epaitzeko kaskoak jarrita. Eta ondo puntuatzeko mahaian boligrafoa kuadernoa eta bertsolaritzaren ezagutza. Apuntatzen ditugu erabili dituzten errimak, ikusteko ja hasieratik potoa dagoen edo ez, kideak botatako garen jarraipena egiten badu, positibotxoa, bota duen ideia igual espada heldu nahi zuen tokira, negatiboa, bertsoa bukatuta, datorkizun lehenengo sentsazio horrekin, nota bat jartzen zaio, bertso bakoitzak batetik 10erako puntuazioa dauka, plusak, minusak, gauza guzti horiek kontuan hartuta, nota hori goruntza jun daiteke, beruntza. Eta puntuak eta urrengo bertsoa edo gaia hasi bitarteko tarte laburrean egin behar. Daude epaile irizpide batzuk, baina bakoitzak baloratu behar du, noraino kendu. Behar dugu dena, kentzen saiatzen dira lortutako dena. Potoa ere, ez dago zehaztuta, ez? Poto batek kentzen ditu 3 puntu, ez? Saioan dauden 7 epaimahaikideek gaitegiaren berririk ez dute izaten aurretik, balorazioan ez eragiteko. Epaitzeko beste lantresna funtsezkoa, ordularia, denbora neurtzeko. Gutxi gorabehera lehenengo bertsolariak bertsoa botatzeko, 30 segundu elituzke pasa beharko. Eta besteak bertsoa bukatu eta 10 segundo baino gehiago elituzke hartu beharko edo, gutxi gorabehera. Epaile batzu. Puntu erantzun batean ere, hor bai, Borroka. denboraren barem hori asko baloratzen da. Enuke nahi. 5 segundoko muga hortan bertsolariak erantzun beharko luke. Eta ganbarako lanetan, 3 bertso bota behar baditu ganbaran, gutxi gorabehera 3 minutuko muga hori edo izaten du, eta lehenengo bertsoa botatzeko 2 minututik litzateke pasa beharko. Hori izan omen zen itxuraz, Irungo final horreko puntuazio baxuen arrazoietako bat jendea desados utzi zuena, epaileek defentsa fase bakoitzean epaimaikideak berberak direla. Fase bakoitzean epaimaikide berdinak mantentzeak, baremo hori mantentzea eragiten du, ez? Orduan hori da nolabait justuena edo. Zalantzaren bat elkarri galdetu bai, baina epaimaikidek ez dute elkarren kalifikazioen berririk. Norberak bere emaitza liburuxka ofizialera pasa, idazkariari eman, eta ark batuketa guztiak egin ostean iristen da saioko emaitza oholtzara. Irabazlea 676 punturekin, Alaia Martin Etxebeste.